Zagar tarta prest. Zegoxua! Zegoxua! Zein ederki, eskerrik asko, eguzki. Ze ondo gauden, familia giro goxoan. Arrazoi, Marimo. Eta familia gehiagorekin gure herria osatzen dugu. Eta herri gehiagorekin munduko familien mapa. Banik munduan bizigaren familietatik gutxi batzuk besterik ez ditut ezagutzen. 7 edo 4 edo 15 edo... Bi! Aupa, Maribi! Berdin gertatzen zaio eguzkiari ere. Eguzkia izarrama batek sortu zuen, eta amona ere bazuen. Kontxoli de Montri! Ez nekien izarrak ere jaio eta hil egiten zirenik? Ara, izar baten heriotzatik izar berriak jaiotzen dira. Aurrekoak, baina aberatsagoak. Haien amak eta amonek sortutako elementuak izango dituztelako. Guk aiton amonen eta gurasoen jakinduria jasotzen dugun bezala. Hortaz, izarren familiak bizi dira unibertsoan? Bai, eta gehienak ez ezagunak zaizkigu oraindik. Unibertsoa infinitura doa eta. Infinitu? Zer da hori? Ilargiraino eta buelta 28 aldiz. Askoz gehiago, porrotx. Katxi porreta! Gu izarrei begira eta balu gure tata jaten ari da! Balu!